Foro sozial iraunkorrak zenbait jatorritako indarkeria politikoa pairatu duten lau lagun elkartu zituen Martin Ugalde Kulturparkean, atzo iluntzean. Maria Jauregi, Eneko Etxeberria, Naiara Zamarreño eta Nagore Otegi. Maria Jauregi Legorretakoa da. Aita, Juan Mari Jauregi eta kiltzuen, 2000ko ustaiaren 29an, Tolosan. PSEko kidea zen Jauregi, eta aurretik Euskadiko Alderdi Komunistan ibilitakoa. 1984 eta 1986 artean Gipuzkoako gobernadore zibilaren kargua izan zuen. Eneko Etxeberria Iruñekoa da. Jose Miguel Etxeberria Naparra, zuen anaia, baina hura desagertu egintzen 1980ko ekainaren 11an. Komando Autonomo Antikapitalistetako kidea zen, eta ieslari zela ziburun itzordu bat zeukala desagertu zen. Batallon Basko Espainolek bere gain hartu zituen haren baiketa eta hilketa. Manuel Zamarreño Errenteriako PP-ko zinegotzia zen, eta etak hil zuen Errenterian bertan. Haren alaba da Naiara Zamarreño, eta 15 urte zituen talde armatuak atentatua egin zuenean. Nagore Otegiri berriz Galek hil zion aita, Juan Mari Otegi, 1985ko abuztuaren 2an, Azkaraten. Etako kidea zela eta Ipar Euskal Herrira joan zen Otegi, eta familia Donibane Garazin bizi zela hil zuten. Nagorek 2 urte zituen orduan. Handik urtebetera, haren ama eta biak zauritu egin ziren Galek Baionan egindako atentatu batean. Lau solaskidek alboko harenganako empatiaren beharra nabarmendu zuten. Elkarbizitzaz, gorrotoaz, egiaz eta aitortzaz ere mintzatu ziren, Eneko Itzesnaola Berriako kazetariak gidatuta. Baita gertatutakoaren transmisioaz ere, eta elkarbizitzarako oinarriak zein izan behar diren azaldu zuen islarietako bakoitzak. Nik uste bat denon helburu izan beharko litzekeela baita, ez? Ba sufrimendu hori, ez, onartzea ba ezkendula pasatu behar izan, ez? Azken finean ba eta nik uste baita ba garrantzitsu dela denak elkartzea, ba kontatzeko denai, ez, zer pasatu deun? Ez azteko, gertatu zaigun guztioi eta berriro baz ditzagun ba akats berdinak bete, ez? Zubiaren beste aldera pasatzea, ez, garrantzitsua dela. Ze, pos, hori gure aldean, pos, eroso sentitzen gara, baina ikusi behar da zer dagoen bestaldean ere, zentzun, sentitu. Eta zuk esan duzun bezala, ez, ba, gertatu dena berriro errepikatu ez dadin, eta ba, gure zeniden memoria ere hor bere lekua izan behar du, ez. Bilakaera bat egon dela gizartean baita ere, ez, eta bueno. Piskat hausnarketak eta olesego kontuk eta bueno, ba, ikusita ba, berba da, ba, indarkeriak ez duelako zelburu entzako balio izaten eta bar. Indarkeria horrek utzi dituen atzeko zama horiek guztiak, ez? Ba, bueno, men gaudenak, sufritu dugunak eta daudenak oraindik sufritzen ere, bai, baina bueno, ba, eske garaia aldaketak dira, ez? Bilakaerak, negal uste dut, bintzat. Azkenean bakoitzak ere ba, bere sufrimendua dakalako horrez, eta bueno, besteena ikusi dezakegu holako solasaldiak ite ditugunean, baina kostatzen da bestiena ere ikustea. Hor uste dut dagolanik garrantzi handia besteen sufrimendua empatia hori eukitzeak eramango gaitu elkarkidetzara eta bueno, ba herri hontan egondan sufrimendu bortitz hori ba hortatik aurreruntza joateko aukeran ikuste empatia zijon behar dela seguro. Nik onartuta dakat egia ez dudala inoz jakingo zein dan eta hori izango zen niretzako ba lehenengo pausua aurreruntza joateko nire kasuan. Kolektiboki uste dut garrantzitsua dela egia, bestela azkenean hasiera faltsu batetik, bueno, faltsua ere ez, baina erdizkako batetik aurreruntza joateak ez du inoiz irten bide honek sortzen. Egia jakiteko, ba, oztuko handiak bat azkegu behintzat. Ez? Ez onartu izan baita ere, estatuaren aldetik egin duen indarkeriak ere, berak ere nik uste dut ere hori landu beharko lukeela. Eta sentsazio orduan zer da? Bueno, ba, joder, ba, estatuak ere, ba, bueno, onartu beharko du ere bere partea, tokatzen zaion partea, sortu eraz izan duen ere sufrimenduak ere, ba, horiek ere onartu beharko luke berak.
Eta bestenaz, eske sensazioa gelditzen zaizu, ba, impunitatea, impunitatea dagoela. Biktimen erabile egiten da, ba, noski baiet, egin da eta jarraitzen da egiten. Ni beti horren kontra jarri naiz, ez? Eta gainera, ba, erabilera hori egiten duten pertsonek, ba, beharko lukete behaien hitzak zuzendu eta gainera, pues hori, etekin politikoak ateratzeko, pues hori oso gaizki eta hori oso itxusia da, inork ez dauka eskubiderik inoren biktimaren izenean hitz egiteko. Ez dago ahots bakarrik biktima guztiak ordezkatzen ditunik, biktimak asko gea, denak ezberdin pentsatzen dugu, ez? Eta gero ba nahiara komentatu duena, gainera erabiltzen dute ba zure ideiak defendatu ordez, ez? Ide argudio politikoek erabilita, ba erabiltzen dituzte ba biktiman ba biktimak erabiltzen dituzte, ez? Eta egin behar dutena da, nahi balin badute ba biktimen memoria errespetatu nahi balin badute benetan, ba biktimak ba alde batera utzi, ez? Eta arduratu daitezela ba gizarteak benetan dauzkan arazoetaz eta politika egin dezatela, ez? Ez, gizarteratzeko argi da, etxetik galik eta gertu deno marra daukatela, ez? Ba, gaur egungo dispertsio politikak banetzako ez dauke zentzuik, ezakitzen joiz eukidun zentzuik, nik azkenen ba, senitarteko jaizea beste kondena hori jartzen, ez? Uste garrantzitsuena borondatea dela eta esfortzu daitea, ba, beste entzuteko eta bueno, gaur egiten ari garena, ez? Ba, borondate politikoa, hau aurrera joteko, eta horrei gabe jai izango dugu. Nik ulertzen dut zenitartekoak behar hori daukatela behaien preso edo hartzeko eta besarkada bat emateko, baina modu masiboat egiten denean eta presoren jarrera edo ibilbidea arrotzen denean ez kalerdian ba horrek mina egiten du. Giza eskubideak oinarri izanik argi geratu behar da indarkeria ez dela zilegi, ez? Deslegitimatu egin behar da. Eta horren anira ba, beharrezkoa iruditzen zait estatuak bere ardura hartzea ba estatu terrorismo onartzeko momentuan, torturak ez zitu dirala. Nahiarak aipatu du ongi etorrina, ez? Nire horre beakin ados nago. Goraino betezen aretoa, eta ordezkaritza politiko eta instituzional zabal bat izan zen bertan. Enrique Ullibarri Arana, giza eskubide, bizikidetza eta lankidetzaren idazkaritzako aholkularia, Eusko Jaurlaritzaren ordezkari gisa joan zen. Nafarroako gobernuko bi kide ere bertaratu ziren. Blanka Buruzko biktimen arretarako bulegoko burua eta Irati Goikoetxea bulego bereko bizikidetza ataleko arduraduna. Eskuineko alderdi konstituzionalistetako ez, beste alderdi politiko guztietako ordezkariak ere izan ziren saioan. Baita Gipuzkoako zenbait batzarkide eta alkate ere.